Arratsaldean ona aurkitu zareten guztiei. Urtero egin ohi dugun modura, haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleen emanaldiaren txanda da oraingoan. Prest zaudete? Altza dira festa. Lehenik bi urtekoek astronauta kantua eskainiko digute. Hurbildu gaitezela saio honetako txikiena. Animo!
Oraintxe jakingo duzue. Horretarako isiltasuna behar-beharrezkoa dute, beraz, mesedez isilik mantendu.
erantzun bizkaina eskainiko digutela. Urbilda izatela bigarren mailakoa.
empezará. Canto empezará por matigni sorprennas. Sui guste masaichu amenire ondun. Canto empezará. Canto empezará por matigni sorprennas. Sui guste masaichu amenire ondun.
Ibuko artista Bihotzaren solista Artista bikainak hauek ere. Ekitaldiaren amaierara iristen ari gara. Eta azken ikuskizuna 6. mailakoek eskainiko digute. Hauek, dantzarenik zizena duen abesti ezberdinekin ikuskizun paregabea prestatu dute. Hau bera da. Zoro, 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 zoro,
Mesedez, mantendu etxeritazuen lekuetan. Jaso ditzagun artistak txalo zaparada batez.